zergaitik hasi zinen entrenatzen? Bueno, alde batetik umeekin egoteko eta bestetik kirolarekin erlazionatuta dagoenez, interesgarria zirudien. Zela sentitzen zara beste ikasle batzuk entrenatzen? Oso pozik, oso beteta, nik multikirola egin eban eta asko lagundu zidaten eta orain lagundu nahi dut eta hori transmitit. Ze sentsazio daukazu zure lehenengo hilabetean? Bueno, lehen batean urduri, baina azkenean umeekin gaudenez oso beteta eta oso alai. Eta hobetzekoak, ikusten dituzue ikastetxeak zerbaitetan hobetu beharko lukeela voluntariotzat eskolaz kanpoko ekintzetan? Bueno, orain oso gustora gaude, ezin dugu esan gauza hobetzekorik, baina igual etorkizunan agertzen dira eta esango dira. Zergaitik hasi zinen entrenatzen? Niu hasi nintzen umeak entrenatzen, eskubaloia guztoko dudalako eta umeak baita ere. Eta zilagoan nintzenean, entrenatzen duenean, nire entrenatzaileak transmititzen zidatena transmititzeko orain. Eta zu, zela sentitzen zara beste ikasle batzuk entrenatzen? Guztoreaz horrela lagundu aldete beste ikasle batzuk. Zergaitik hasi zinen ikastetxeko talde bat entrenatzen? Ni ikastetxeko talde bat entrenatzen hasi nintzen, futbola oso gustoko dudalako eta talde bat sortu nahi nuen eta jesuitak proposatu zidan hemen entrenatzea eta nik oso gustora nago. Orduan gustora zaude, eta zergaitik zauz gustora? Lehen esan moduan ni oso gustora nago, nire taldikedek oso pozik ikusten ditudalako eta niretzako hori ere importantea da, ez bakarrik entrenatzea eta gero kanpotik ez errez jakitzea, ni beraiekin hitz egiten eta bizitzari buruz hitz egiten dut eta oso pozik daudela esaten ditudalako eta oso pozik daude. Zergaitik hasi zara entrenatzen ikastetxeko zazpiko lantalde bat? Hasi nintzen dela 6 urte, bere momentuan utxina belako zazpibaloia jolasten eta beste modu bat zan hemen mundu honetan jarraitzen. Zela sentitzen zara beste ikasle batzuk entrenatzen? Beteta sentitzen naz, egia da batzutan badala pizkat kantzagarriz ez egoten gara hemen 3 egun ordutek eta gero dauz partiduak, baina azkenien balio dau. Egiten dugu gure familia bezala, ointze.